Elisabete Etxanobei jeltzale hautatu dute Bizkaiko Ahaldun Nagusi. Batzar Nagusiek Gernikako Juntetxean egindako bilkuran. 26 boto behar zituen Etxanobek horretarako eta 31 lortu ditu. EAJaren 23 batzarkidenak eta PSren 8. Beste hautagaiak EH Bilduko Iker Casanovak bere taldekideen botoak baino ez ditu jaso. Gabon eta ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Elisabete Etxanobe Bizkaiko Ahaldun Nagusi izendatu dute EAJaren eta PSren botoei esker eta Unai Rementeria ordezkatuko du foru gobernuan. Hautagai jeltzaleak gehiengo osoa lortu du lehen bozketan sozialistekin lortutako gobernu akordioari esker. Desberdintasunaren alderdirik naskagarriena, indarkaria matxista, desagertarazteko lan egingo dugu. Eta eremu guztietan, emakumeen eta gizonen arteko benetako berdintasuna bultzatzeko jarduerak sustatuko dugu. Baita lan eremuan ere, datuak adierazgarriak bai dira. Azken finean, egoera honi era kolektibo batean erantzun behar diogu. Era kolektibo batean, eta jendea berriro konektatu behar du politikarekin, noske. Azken finean politika eta instituzioak jendearen zerbitzuan dauden tresnak, jendearentzako egindako tresnak dira. Honen ateak ireki egin behar dira, itzuli behar zaio herriari instituzio honen jabegoa. Eta gaiz aldatuta Urdaibaiko estuarioan garapen iraunkorreko jarduera bereziak bultzatzen dituzten ekintzetarako Espainiako gobernuak 40 milioi euroko diru laguntza emango du. Dane Arbeo. Datorren legealdian Bizkaiko Foru Aldundiak izango den eginkizun nagusietako bat izango da Urdaibaiko Guggenheim museoari bultzada ematea. Orain Eusko Jaurlaritzak zein ekarpen egingo duen argitzea falta, bai Bizkaiko Foru Aldundiak baita Espainiako gobernuak 40 milioi euro bideratu dituzten honetan eta aintzat izan behar dugu proiektuak orotara 130 milioi euroko aurrekontua duela. Lan arloarekin jarraiki, 3 urteren ostean lan hitzarmena berritu dute Gaudeko langileek, hala, aniztasun funtzionala duten pertsonak zaintzen dituzten 150 beharginek euren lan baldintzak hobetu dituzte. 3 urteren ostean lan hitzarmena berritu dute Gaudeko langileek, hala, aniztasun funtzionala duten pertsonak zaintzen dituzten 150 beharginek euren lan baldintzak hobetu dituzte. Adostutakoari esker, langile guztiek, 120ko eta zaintzaileek 153ko soldata igoerak izango dituzte. Eta lab sindikatuak, prentza bidez adierazi duenez, akordioa langileek egindako mobilizazio, lanuzte eta greba egunen emaitza da. Besteak beste, hauek dira lortutakoak, erosalemena bermatzen dituen soldata igoerak, lanaldi murrizketa, lanaldi jarraituak errasteko neurriak, prestakuntzan hobekuntzak, hala nola, enpresak bere gain hartzeatetak, joan etorriak eta 400 euroinoko matrikularen kostuak elkartetik kanpoko ikastoretarako. Eta horrez gain, euskarekiko konpromisoak hartu ditu Gaudek. Langileek Bizkaiko Foru Aldundia egin dute erantzule zerbitzuaren kalitatea prekarizatu eta zenideak eta langileak aurrez aurre nahi dituen sistema bat inposatzeagatik. Edonolare sindikatu abertzaleak nabarmendu du akordioa langileek egindako borrokagatik izan dela. Gorabideko langileek ere akordioa lortu dute. Labek oso positibotzat jo du zuzendaritzarekin lortutako aurre akordioa. Besteak beste soldata igoera 123,67koa izan da, KPIaren gainetiko igoera dena.
Eta nazioartera begira, Carles Puigdemont, Kataluniako presidente ordeak, eurodiputatu gisa dagokion immunitatea galdu du. Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak gaur goizean jakinarazi duen epaiaren ondorio. Zarekin batera, immunitatea galduko dute Toni Comín eta Clara Ponsati. Un clam alt i clar que volem llibertat i volem democràcia. Que volem tota la gent que és a la presó o els que som fora a casa, en llibertat. ¿De qué condenas usted se refiere? ¿De qué juicio usted se refiere? ¿De qué delitos usted se refiere? Bueno, pero eso va, tío. Carles Anat. So, the decision of the European judiciary protects our political rights. Gurera bueltan, Hego Euskal Herriko alderdi politikoek bihar abiatuko dute hauteskunde kanpaina gehienek Bizkaian EAJak, EH Bilduk eta PSek Bilbon egingo dute Espainiako gortetarako kanpainasteko ekitaldia. Sumarrek Santurtzin ekingo dio, PPek Donostian eta UPNek Iruñean. Uztailaren 23rako hauteskunde kanpaina aurkeztu du jada Sestaon EH Bilduk. Arnaldo Tegik esan du, oraingoan ere lehen indarra izateko erronkarekin aurkezten direla. Bere aldetik Mertxe Aizpuruak esan du, kanpaina gure herriaren defentsan izango dela. Maite ditugun gauzen aurkako mehatxu orokor bat dago, hauteskunde honetan jokoan. Hori da aukera bat. Mehatxu egiten diotenak maite ditugun gauza guztiai. Eta hori, PP Vox, Feivox taldearen eskutik dator. Eta hori da jokatzen duguna. Eta badago bigarren aukera bat. Eta da esperantzaren, ziurtasunaren, lanaren, konpromisoaren, printzipioen, askatasunaren, berdintasunaren blokea osatzen duen ezker soberanistak. Bi aukera horiek daude. Eta bi aukera horien artean ni ziur naiz herri honek, Euskal Herriko herri langileak zer bozkatuko duen datozen hauteskundetan. Gure herriaren eta Euskal herritarren defentsan izango da kanpaina hau. Kanpaina positiboan, beraz, eta kanpaina positibonen bidez, Euskal Herriko herri eta hiriak zeharkatuko ditugu, Bilbon abiatuko dugu kanpaina, eta hortik aurrera, Iruña, Durango, Gasteiz, Lekeitio, Oion, Donostia, Atarrabia, Gernika, Hondarribia eta Euskal Herriak agerian uzten dutela langabeziak gehiago eragiten diela emakumei. Bestalde, kontratuei dagokienez, joan den hilean 100.000 pasata sinatu ziren, aurreko hilean baino 11.682 gehiago. Hobekuntza ez da lurralde guztietan gertatu, Arabak 170 kontratu gutxiago izan baititu. Hori bai, kontratu gehienak aldi baterakoak dira, 175 alegia. Izatez, 2021ko lan erreformarekin aldi baterako kontratu gehienak debekatu egin zituen Madrilgo gobernuak, baina enpresek topatu dituzte saihesbideak langileak epirekin baterako kontratatzeko. Bestelakoan, langabeziaren datuen hobekuntza ez dator gizarte segurantzako afiliazioaren beherakadarekin. Hego Euskal Herrian 103 afiliatu gutxiago baitaude ekainean. Hala, datu horiekin askotariko irakurketak egin dituzte. Idoia Mendia, Lan eta Enplegu Sailburuak, eta Mari Carmen Maestu Eskubide Sozialen Kontseilariak irakurketa positibo egin dute. Oso bestelakoa da, ELA sindikatuak egindako irakurketa. Adierazi baitu, langabezi tasa 9,9,9koa dela Hego Euskal Herrian. Europar Batasuneko batazbesteko 6,2 urrun. Lab sindikatuak beraldetik, ohar bat argitaratu du eta kalitatezko enplegu ezak genero arrakala areagotzen duela ohartarazi du. Komisiones Obreras sindikatuak kontrara ontzat jo ditu langabezi datuak. Hala ere, enpresa buruei eskatu die kontratazio egonkorraren aldeko apustua handitzeko. Turra zaritu garela, gure eskuk Zuberoara zabaldu du erabakitzeko eskubidearen aldarrikapena. Turreko 5. etapak Zuberoa zeharkatu du gaurkoan. Hori dela eta lehendabiziko 3 etapetako dinamikarekin jarraitu dute eta ikurrina eta Nafar bandera erraldoi bat kokatu dituzte Zuberoako larretan.
egunerokotasunez, ze herri batek burujabetza prozesua egin dezan, aurrena eta behin herri sentitu behar da. Eta nik uste 3 egun hauetan errelatua irabazi dugula. Eta errelatuak diona da aurreneko 3 etapak euskal lurraldeetan eman dirala. Egunotan, Frantziako turraren pasaeran milaka lagun ari dira ikurrina astintzen Euskal Herriko kale eta errepideetan. Milaka lagun horietako bakoitzak dudarik gabe esanahi jakin bat, zehaztasun bat, ñabardura bat eman eta erantzi dio ikurrinari. Baina aldi berean, ukaezina da badagoela nor izateko bokazio bat keinu horietako bakoitzean. Eta kiroletan, Ruiz de Infante eta Mendiburu bikoteak irabazi du A2 pilotak antolatutako San Fermin torneoa. Ruiz de Infante eta Mendiburu bikotea 22-10 emaitzarekin gailendu zaie Iturriaga eta Etxebesteri. Beterotasuna eta gaztetasuna aurrez aurre izan dira Labrit pilotalekuan. Ruiz de Infante, Ainhoa, Mendiburu, ale! Zorionak, irabazteagatik! Bizkaitarrak atera duen azken sakea, 5 dira baztertuta, ezin eraman. Irantzo Etxebestek 22, Ruiz de Infantek eta Mendiburuk 10. Iturriagak eta Etxebestek amaitu da finala. Eskerra, presenta ikon bestela, peligro balenta. Eta informazio horrekin iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Zea Maiz taldearen Kea bestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eu satarian dituzuela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte.